Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa. Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Por favor, subid todos los músicos y para tocar aquí todos a la vez. Y mientras tanto, hacer un corro grande por ahí abajo para que... Vamos a empezar ya. Todos los grupos preparados. Eskerrik asko talde guztiei etortzeagatik. Han venido los grupos La Raiza y Virgen del Puy de Estella, Ibarra, Mutiko Alaiak de Iruña, Lakarri, Valle de Egues, Ochagaría, no hace falta decir de dónde, Amayur de Iruña, Arrancheta de Noain y Oberena también de Iruña. Eskerrik asko sortzi taldei etortzeagatik. Estamos preparados, vamos a hacer un repertorio que va a empezar con Chulalay.
Jarraituko dugu lantzeko zortzikoarekin. Venga, vamos a seguir con el zortziko de lan. Acordaros de pasároslo bien, muertes, muertas.
Se han ido. ¡Cuéntate correr! Osongi txalo handi bat, bai, noski baietz. Eta orain, Zuberoako makildantza. Coger aire, pero tampoco mucho, que está caliente. Venga, Zuberoako makildantza. A la sombra. Ahora se nos han escapado. Hola. Allá.
estamos en la alegría de Iruña. Solo es para que no aprendan lo que hacemos, ¿eh? Vale, eskerrik asko, alegría Iruña. Pues vamos a acabar esta parte con Baztango Eskudancha y después Otsagabiako dantzariak egingo dute haiek bakarrik, ¿vale? Después van a hacer solo los de Otsagabia, van a bailar solo los de Otsagabia. Venga, aurrera. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com.
Bueno, oso ongi, orain, danza. Van a bailar la parte de danza ahora. Pañuelo danza, orain. Si nos ven en el medio.
mutilak oso ongi. Amaitzeko, Modorro. Ánimo, chavales. Solo queda uno. Ah, no. Modorro no. J, amaitzeko. Van a acabar con J. Bueno, eta honekin amaituko dugu jaialdi hau. Acabaremos con esto y seguir disfrutando del Día de los Chiquis. Y esperemos que otro año estemos aquí, muchos más, igual con un poco menos sol, mejor. Eskerrik asko. Te quedas allí, no hay nada. Ay, tía, yo pensaba que los veías tan aquí, digo, si estamos... ¿Qué hace? Estamos ahí. Yo cuando...
Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez divisen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.